Hau, Ezekiel da, amala urteko nerabe bat, beti arrosez jentzia. Ezekielek, Ezekieletxean neska zimuratuta bizi da, bere arreba Maria eta bere amaretaz. Bere aita txikia zenean, etxetik handia zelako. Ezekiel beti arrosez jentzita dijoa, bere arrebaren arropa txikia zenaritzen dituelako. Kuadrilla batean dago, hiru lagunez osatua, bera kantatu gafu. Bat Pola, Etxe, eta azkenik Leon, eta Ezekiel. Apustu bat egiten dute, eak egitzen egin handu duen denen komisua. Denek irabaziko.